Egun on guztioi, egu berriko jaierdian, igandia ospatzera bildu gara mailaren inguruan. Jesusen gizon egitea ospatzen ari garen jaietan, Jesus piztueraren misterioa berritzen dugu igandia denez, Eukaristia ospakizunean. Gizakiarekin bere jaiotzaz bat egin zuen Jesukristo jauna bera da. Gizakian bidea urratu eta sufrimendua eta heriotza igarota, guztioi bizi berria eskaintzen diguna. Hasi gaitezen denok zutik kantari. Aurre eder baten bila gabintza zoratzen ta izarrak ezadigu galdetzeko Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuek. Zenideok, aitor ditzagun geure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, Maria gandik jaio, eta gure zenide egin zinen jainkoaren semea, erruki jauna. Gure auleriak ezagutzen eta maitasune ulertzen dituzun gizonaren semea, Kristo erruki. Jesus jauna, gu guztiokin familia bat bera, egiten duzun aitaren lehen semea, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Oh
dezagun otoitz. Jainkoa guzti duen betirekoa, fededunen argia, bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi distiratxu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Jankinduriak bere burua goresten du, bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goi-goikoaren batzarrean ahoa irekitzen du, eta haren ahalmenaren aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratzen dute eta santuen batzar osoan miresten. Aukeratuen taldeek gorespenak ematen dizkiote, eta bedinkatua izango da bedinkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan, sortu ninduenak etxola eraiki zidan eta esan. Bizi zaitez Jakoben herrian, eta izan bedi Israel zure ondare. Hasieran, gizaldia baino lehenago sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amairik izango. Etxola santuan, haren aurrean, egindu zerbitzu, eta horrela zion mendian finkatu naiz. Hiri maitean eman dit atxeden, eta Jerusalemeko dago nire agintereitza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, jaunaren sailean, haren ondarean. Jaunak esana. Jerusalem ospa ezazu jauna, Zion goretsi zeure jainkoa, zure aten sarraiak indartu bai ditu eta seme alabak zure baitan bedeinkatu. Zure mugetan bakea ezarri du, garirik onenaz ase zaitu. Bidaltzen du lurrera bere mezua, eta haren hitza bizkoretarin doa. Bere hitza iragarri dio Jakoben herriari, bere erabakiak eta aginduak Israeli. Beste herri ez die horrelakorik egin, bere erabakirik ez die jakinarazi. San Paulo apostuluak Efesoarrei egindako gutunetik. Bedinkatua izan bedi jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita, zeruan Kristoren bitartez, espirituaren era guztietako ondasunez bedinkatu gaituena. Kristogan aukeratu gintuen, mundua sortu baino lehen, santu eta errugabi izan gaitezen beraren aurrean maitasunez. Bere onginaiak eraginda aurre zuen erabakia, Jesu Kristoren bitartez gu seme alabatzat hartzea, bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doain zoragarria
gorespen kantu bihur dadin berarentzat. Jesus jaunagan duzuen sinistearen eta fededun guztienganako duzuen maitasunaren berri jakinik, etengabe ari nahi zuengandik eskerrak ematen, nire otoitzetan zuetaz oroituz. Jesukristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman diezazuela espirituaren jakinduria eta goi argia bera ezagutzeko. Argi ditzala zuen barruko begiak, jakin dezazuen zer itxarotera dei egin dizuen, eta zein abiratza den fededunentzat oinordikotzan prestatua duen aintza. Jaunak esana. Aintza zuri Kristo, gizaki bezala gertua. Aintza zuri Kristo, munduan sinetxia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin Jesu Kristoren evangelioa San Joanen liburutik Hasieran bazen hitza, eta hitza jangoikoarekin zen, eta jainko zen hitza. Hitza hasieran jangoikoarekin zen, gauza guztiak haren bidez egina dira, eta egindakorik ezer ez daula gabe egin. Hitzagan zen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunpean argia egiten du, baina ilunpeak ez zuen onartu. Agertu zen gizon bat, jainkoa bidalia, joan zuen izena. Aitormenerako etorria zen, argiaren aitormen egitera, haren bidez guztie zinez zezaten. Ura ez zen argia, argiaren aitormen egin behar zuena baizik. Hitza zen egiazko argia, mundura etorriz gizaki guztiak argitzen dituena. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina den arren, munduak ez zuen ezagutu. Berengana etorri zen eta berek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, haren izenean sinesten dutenei alegia, jangoikoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Hauek ez dira giza otoletik sortu, ez da giza nahieratik ere, jangoikoaren gandi baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua, eta ikusi dugu haren aintza, aitagandik graziaz eta giaz betean datorren seme bakarrari dagokion aintza. Joanek hartaz egin zuen aitormen, oiuka esanez, hau zen nik esan nuen ura, nire ondoren datorrena nire aurretik jarri da, ni baino lehenangokoa baizen. Eta haren betetik guztiok hartu dugu, graziaren gain hartu ere. Legea Moisesen bidez emana zen, grazia eta gia berriz, Jesu Kristoaren bidez etorri dira. Jainkoak ez du inork inoiz ikusi, aitaren altzoan dagoen
eta jainko den zenbe bakarrak ezagutarazi digu. Jaunak esana. Telebistaren bitartez, gurekin bat zaudeten gaixoei, bakardadean bizi zareten adinekoi, eta bertan zaudeten guztioi ongi etorria eta zorionak. Urtean zehar eta batez ere, aurreko abenduan eta Jesusen jaiotza ospatzen ari garen egun hauetan, askotan aipatu dugu ze esan nahi sakon duen Jesusen jaiotzak, eta beraz, jai giroan bai, baina gertakizun honek berarekin dakarren helburuaz eta mezuaz hausnartu behar dugula, gure barnean eta kristau bezala gure bizitzara ekarri. Gaur, eguberrietako bigarren igandea ospatzen dugu, eta liturgiak atentzioa dei egiten digu, ez gaitezen belengo misterioaren azalean gelditu. Ez dezagun pensa, Jesus jaiotzea zerbait polita, poetikoa, sentimentala denik utzean. Pozez ospatzen dugu gertakari hau bai. Jesus agertzen baitzaigu gizaldiaren argia eta itxaropen bezala. Argia eta itxaropena mundua bizi duen egoera zail eta gogor honetan ere, salbatzailea jaio zaigulako, denoi munduan bizitzeko balore eta biziera ezberdina eta askatzailea dakargigulako. Izan ere, kristauok ez ditugu jaso, Jesusek handik eta ebanjelioan sinismen eta ideia berriak soilik. Berak agertzen digu batez ere, behartsu eta marginatuekiko eskakizun handiko biziera modu berri bat. Jesusek ekarri digun mezuak guztiekiko justiziaren alde zintzoki lan egitea eskatzen digu. Egiazko kristaua izatea zaila da benetan, exigentea baina pozgarria aldi berean. Joan ebanxalariak esaten digu, Jesus dela aragitutako hitza. Iluna argitzen duen argia, baina iluntasunak ez zuen argi hau onartu nahi. Izan ere, argia den Jesusen etorrerak eta presentziak munduko iluntasunean aldaketa izugarria sortarazi zuen eta berdin gaur egun ere. Kristoren argia eta gure munduko injustiziak zeharo aurkakoak bai dira. Alde izugarri horregatik munduari ez zitzaion argi hori interesatzen. Eta gaur dagokigun galdera handia zera da. Interesatzen alzaio egiaz gure gaurko munduari urte berri honetan Jesusek eta bere mezuak argitzen duen argia eta itxaropena? Komenigarria iruditzen ez zaigun guri egiaz argi horri jarraitzea? Gure mundua, gizartea, auzoa eta gure parrokia osatzen dugunok argi horren egiazko jarraitzaileak garela pensatzen aldugu. Eta jarraitzen du San Joanek bere ebanjelioaren sarreran esanaz. Bere etxera etorri zen, baina beratarrek ez zuten onartu. Onartzen aldugu guk? Onartzen aldun gure munduak? Nahi aldugu guretako bat izatea? Jesus den argia ez alzaigu gogaikarrian gertatzen askotan? Ezagera kristauok ere mai xamar, ateismo praktiko eta estali batean bizi, gure bizitza ilusiorik, itxaropenik eta zentzu handirik gabe bizi dugula, argia den Jesusekiko harremana galdua.
Badira ere beste asko, bai. Egiaz eta zinez, Jaungoikoaren bila dabiltzanak, badira. Naiz eta askotan misteri guzti hauen aurrean zalantzaz beterik izan. Sinismen hori horretara laguntzen ez duen munduaren erdian bizi dutenak. Berarengan sinisten dutenak bere aurpegia eskutatzen denean ere. Gu badakigu egiaz bera oso gertu daukagula. Jainkoa behar bada gu begiratzen ez dugun lekuetan bai dago. Belengo aurrarengan, munduko behartsuengan, gaixoaren etxean, preso dagoenarengan, bakarri bizi diren personarengan, zertarako bizi den ulertzen ez duen beste horrengan. Bukatzera noa zenideok, gogora ditzagun gure inguruan bizi diren behartsuak, egun hauetan bakarrik daudenak, gaixoak triste eta goibel direnak, bilatu dezagun gure jainkoa horiengan, gure ondoan, gure barruan, jaio den Jesusengan. Sinisten. Jainko ahal guztiduna, zeru lurren eginea. Sinisten dut, haren zene bakarra, Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Andre Maria Virginagandik jaio zena. Ponzio Pilatoren menpean elkaldua, gurutzean hitzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoikoaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Amen. Deiagiogun zenideok, beren jaiotza munduaren aurrean, salbatzaile eta erosle agertu den jaunaren errokiari. Bere Eliza ongina jaundi zaindu dezan munduko erromezaldian eta bere hartzainei lagundi ezaien bere eginkizuna betetzen, eska dezaiogun jaunari entzun erroi jauna. Nazio guztietan pakean nagusitu dadin eta herri guztiak egunetik egunera Kristoren jaiotzak mundura ekarri duen zenidetasun indarraz jabetu daitezen, eska dezaiogun jaunari behartsu eta gaixoek, errefuxiatuak eta gerraren zarrazkiak jasatzen dituzten guztiek ezagutu dezaten egun hauetan Kristo gizakientzak dakarren pakea eta maitasuna, eska dezaiogun jaunari gure Kristau elkarteko familia guztiak, asma dezatela behartsu eta gaixoengan Kristo bera onartzen eta zerbitzatzen, eska dezaiogun jaunari. Entzu jauna, gure autoitzak eta gizu zure semearen jaiotza pozik ospatzen dugunok, gaitz guztietatik askaturik egiaren ezagutzan aurrera egin dezagula beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zagara itzazu, jauna duain hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz. Honetan erakusten bai diguzu egiaren bidea, eta honetan agintzen zeruetako erreinuko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti zuri eskarak ematea, jauna eta guzti santu, jainkoa guzti duen betiereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure hintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarri hau beti eta beti abesten diogu. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bat da ogi eta ardu hauek, zure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Beraz aldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen, eta berikasleei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiok honetatik, hau niren gorputzan da eta zuentzat emango dena. Afalonduan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalizan da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztien zapekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterio. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztu eran gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskarak emanez aldarean zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren korpuz odolak hartzean ditugunok Espiritu Santua batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Izango gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Ama Birjinak munduari salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzen ari den eliza. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsin dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatxuarekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diran santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haitza guztia, gizaldietan gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du handietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kriston gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kriston gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea usten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin.
emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mailan deituak. Jauna ni ez naiz inor, zuneltzea zartzeko, entzazuz bat eta sentatuko naiz, Kristoren gorputza eta odora.
egin dezagun otoitz. Jainko gure Jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak garbi gaitzalan geure grina txaretatik eta bete ditzalan gure asmo zuzenak. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Jainko guztizonak, bere semea gizon egitearekin usatu ditu munduko ilunpeak, eta Maria Virginia gandik jaiotzearekin argitu egun santu hau. Usaditzala berak zuengatik pekatu horren ilunpeak, eta argitu zuen bihotzan bere graziaren diztiraz. Amen. Kristoren jaiotza salbagarriaren berri hartzainei aingeruen bidez eman zienak, bete dezalan bere pozez zuen bihotza, eta egin zeitzatela bere berri onaren zabaltzaile. Amen. Bere semearen gizon egiteaz, zerulurrak bat egin dituenak, bete zeitzatela bere pakeaz, eta gogo honez, eta eraman zeruko Elizarekin bat egitera. Amen. Bedeinka zeitzatela jangoiko arguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Jangoikuak salba zaitzala, ama erregina Maria, misericordiazko ama, guztiz da miragarria, konfiantza jozoarekin, zugana nator jarria. Jangoikuak salba zaitzala, berriz ere izuntezaten, zure graziaren premian, gu beti gera gertatzen, zu bezalako beste amari, munduan ez den aurkitzen. Suspirios eta sentimentus, beti negarrez gaudegu, negarrezko baile triste honek, zenbait dolore dizkigu, zure begi piadosa horiek, gugana itzulitzazu. Triste honetatik, irtetzen gera denean, erakutsi eginozu Jesus, gure begien aurrean, zure zabeleko fruitu, guztien zorionean. Clementísima deitzen dizugu, ama guztizko garbina, opiadotza zein handia da, zure misericordia, beren artetik zugana nator, dulce Virginia Maria. Anima galdu ez dezagun, eskatzen dizut gogotik, apartatutzen lagundutzeko, pekatuaren bidetik, jangoikuaren ama santa, erreguzazu gugatik, begirazazu ama
tentazioa, besterik ez dugu hemen, zure amparoan hartu gaitzazu, betiko glorian amen, peligruen Zoazte jaunaren